Ni Jokin Salaberri naiz, Balmaseako putxerarenko flaiatik nator, eta aurkeztuko izizuet zeintzu diren Balmaseako putxerak. Putxera hauek daude lotuta Larroblako trenbidearekin. Orain dela 100 piko urte, egiten zituzten bidai luzetan eta baldintza gogorretan, horko langileek asmatu zituzten olako tramankuluak sukaldatzeko. Bertan ikatza aprobetsatzen da, trenaren ikatza, eta gero normalian gehiena erabiltzen duguna dira babarrun gorriak edo beltzak, baina gaur egingo ditugu bai patatak antzuekin, bai marmitakoak eta bai ardia gisatua. Daukan ezaugarririk handiena da bere mugimendua. Normala ez dugu esertxorik ere sartzen barruan, egiten duguna da junpiatu edo pilpileatu eta holako mugimenduarekin dauden saldak ligatzen dira eta ateratzen diren emaitzak ez daukate zerikusirik normalean etxean egiten ditugun janariekin.